zuk esan da bezala nahiko berezia, oso berezia. Guri pertsona grupo bezala asko afetatu dio, porque kontatzea gela itxi batean, eta baina ezin dugu. Hasi ginean beti bezala enero inguru horretan, eta zeitu gan, ba, konfinamentua zela eta ebakin ginean. Geo, intento bat egin joan, hor maiatzean Euskal Festetako Dianan, ez dakit, ez eskaladako horren gofasi hori izango zen, zer jende etxetatik antzion. Eta, baina ez ginean, juntatzen astero egiten dugun ensaio horretarako, ez? Orduan, udan pixkat lasaitu zanean gauza, ba, festetan entzian beste ekintza bat, Diana eta Sose Kalejiren bat, baina irailean berreze lehenokoa jarri gea. Eta egin ginen juntamen bat baitere, ze jokaera hartu urte bukaera arte, eta erabak izan bilera batean, ba, bertan bera ustia lana, eta urte bukaeran ikusiko genuela nola hasi datorren urtea, eta hortan gabe. Ba, aurrek ikuspena nahia da gauza bat, eta datorrena bestia, ez? Nahi dugu, ba, ditxosoko normalidade horretan sartu, baina ikustea astetik astea gauza bat datzen nahi dela, eta momentuan, ba, hola zen jarraitu berko dut zai. Ikasi ez gehien bat kezka eta gure arteko harremana galdu indela pixka bat, ze guk ez dugu bideoz eta ez dago aukeraik juntamen horiteko, eta, bueno, ba, hoxe, harreman, alkarreko harreman hori pixkat ostutzen zela idatu.